Barakaldok badu emakumeen etxea bai, baina emakumerik gabekoa. Urtebete da Amaia del Campok ekimen hau iragarri zuenetik. Proiekturik gabeko etxea, edukirik gabekoa, helbururik gabekoa eta nola ez aurrekonturik gabekoa. Hau alda Barakaldok behar duena? EH Bildutik emakumeon etxearen aldeko apustua egiten dugu, baina aldaketa sozial, kultural eta politikorako tresna gisa. Asmo horrekin hainbat proiektu ezagutu ditugu, hainbat profesionalekin eta talde feministekin hitz egin dugu. Emakumeon etxearen proiektua nola planteatu beharko genukeen sakontzeko hain zuzen ere. Adibide horietako bat aurkezten dizuegu bideo honetan. Ondarroako Etxe Lila. Momentu honetan zaudete Etxe Lila, emakumeen topaleku bezala izendatu dugun etxean, hori da Ondarroako emakumeen etxea. Esango nuke sortze prozesuak erpin asko dituela, denboran luzea eta dinamikoa izan den gauza bat dela, eta ez dela izan bakarrik edo norabide bakarreko gauza bat, ez? Eta erpin horien artean bat bereziki azpimarratuko banu eta jarraitua izan dena eta bereziki importantea izan dena izan da mugimendu feministaren antolakuntza eta aldarrikapenak egon izatea. Hori denboran Ondarron jarraitua izan da, bertako mugimendu feministaren ikuspegitik, baina baita ere Euskal Herriko mugimendu feministak ez bere aldarrietan izan duelako, eta hori bai izan da jarraitua den zerbait. Ondarrun hasten da, 1989an, garai hartan uste dut Euskal Herritarrok zegoela gobernuan, sortzen du emakumeen batzordea deitutako espazio bat, udalean bertan, garaian gizarte zerbitzuetatik bideratuko dena ere bai, eta feminismoak esaten du izenak eta izanak badutela lotura bat, ez? Garaian deituko da emakumeen batzordea eta gero aldatzen joango da, gero berdintasuna hitza etorriko da ere bai, ez? Problematika eta eztabaida batzuk egongo direlako mugimendu feministan, kontseilua bilakatuko da ere, nolabaiteko bestelako instituzionalizatze bat emango delako, eta baita ere gero politika feministen inguruan eta arituko gara hitz egiten, baina hori izango litzateke lehen horrela pauso politiko bat ematen dena. Etengabe aipatzen den gauza bada espazio propioaren beharra, espazio propioaren beharra, espazio propioaren beharra. Hortik eratortzen da beraz nolabait esateko herritarrengan behar bat, eta behar hori momentu batean udalak hartzen du EH Bildurekin, eta 2013an aurretik hasi bazen sorkuntza prozesu txiki bat ere, 2013an irekiko da emakumeen etxea ezagutzen duguna gaur egun. Aurretik egon zen urte bat, 2 urtetako prozesu bat hasi genuen, guk batetik EH Bildu bezala baditugulako balio politiko batzuk edo balore politiko batzuk non prozesua parte hartzaileak diren, herritarrek eta herritarrentzako diseinatutako zerbait nahi genuen izatea emakumeen etxea ere, eta orduan horrelako zerbait egitea pentsatu genuen, kasu honetan herritarrek herritarrentzako, baina protagonismo berezi batekin feministengan eta emakumeengan jarrita, eta beraien parte hartzea bultzatzeko eta beraiek izatea diseinu propioa egiten zutena etxea behar zela, nolako etxea eta beste. Niretzat izan ziren konfiantzazko espazioak eta eztabaida espazioak. Igual ni momentuan nengoelako ere, baliteke horrek ere eragina izatea. Baina bai gogoratzen naiz, neurona astutze bat izan zen, egon ginen eztabaidatzen, makroan, espazio propio bat zertarako, feminismoak zer ekartzen digu eta guztia, baina gu ginen diseinuan ari ginenak zenbat gela izan beharko ditu. Eta behar dugu adibidez artegintzarako gela badaukagu. Arte espazio bat behar dugu, artea borrokarako tresna da, eragile badaukagu horretan ari dena. Beraz, hori nola erabiliko dugu, edo erabileraren ditzeko gelak behar ditugu, zer irudikatzen dugu, eta da sortzailea den gauza bat, baina aldi berean ari zara eztabaidatzen zure balore edo ideologia politikoa oso lotuta espazio konkretu bati, hori nola eraikiko duzun, eta niretzat oso interesgarria izan zen, baina bizia ere bai, gero karakterra bizia dugunez ere asko eragingo zuen horrek.
zuk espazio propio bat sortu dezakezu, eta oso ondo dago, erreferentzialtasuna hor dago, espazioa egoteak nolabait ere badu balio politiko bat, beti esaten dugu, hirigintza ez da neutrala, espazioa nola antolatuta dauden, izan ikastetxetako kantxak, edo herria nola antolatuta dagoen ez da neutrala, beraz espazio bat egoteak fisikoki eta simbolikoki eragin badauka herrian. Baina hori bete behar da edukiz, bete behar da politikaz, bete behar da mugimenduz, bete behar da aldarrikapenez, eta hori ezinbestean egiten du mugimendu feminista indartsu batek, emakume indartsuak edo feminista indartsuak barne bilduko dituenak, ekimenak, jardunaldiak, etengabeko bizi bat emateko azkenean. Esango nuke badaudela tentsio batzuk interesgarria direnak eta tentsioak izan behar direnak modu positiboan ulertuta. Baina bai, kontutan hartu behar ditugunak, adibidez, espazio propio bat izateak ekartzen du bizia, baina tentsio bat mantendu behar duzu bakarrik emakumeen etxean ez geratzeko. Hau da, guk feminismoa egiten dugu hemendik eta sistema zapaltzen gaituen honetan, eraldaketa hemendik egiteko eta arnasgune bat edo babesgune bat behar dugu. Baina guk feminismoa nahi dugu herri proiektu bezala, beraz herria ere okupatu behar dugu simbolikoki. Badago beste bat, biziaren ikuspegitik gehiago esango nukena, zuek aipatzen zenutenaren arlotik, eta da kudeaketa ereduarena. Udala zenbateraino sartzen da, nolabait esateko, eta zenbateraino autonomia edo autogestio propioa eta mugimendu feministak eramaten duen. Hori ere tentsio sortzailea da, ez da ona, bi muturrek ere bere onak eta txarrak izango dituzte, baina instituzio publiko bat sartzen baldin bada bakarrik nolabait da zerbitzu bat eskaintzeko, zentzuan egiten da edo ez dakit horrela ulertzen da, ekartzen duen zerbait, baliabideak ematen dituen zerbait eta gu beraz emakumeok edo feministok jasotzeko paper batean egongo ginateke. Ez genuen behar horrelako formulazio bat. Beste aldean izango litzateke guztiz autogestionatua den gune bat. Guztiz autogestionatua den gune bat oso ondo dago, mugimenduaren ikuspegitik, baina gero ere oso lotuta edo erabalotuta egongo litzateke mugimendu horiek izango lukeen bizi zikloaren arabera. Eta nahi ditugu ere egiten ditugun konkista txiki horiek denboran irautea eta horiek nolabait izateko instituzio batzuk edo publiko bat behar dugu, udal bat behar dugu, egiten dugun konkista oro aurrera pausoa izan dezan eusteko. Emakumeen etxea ezin da inoiz helburua bere horretan izan. Helburua da, gure zapalkuntza egoera gainditzea, horretarako tresna bat da emakumeen etxean. Orduan, tresna bat lortzen duzunean, esaten duzu, badugu espazio propio bat, guretatik egingo duguna, hor babestuta gaude, elkarrekin topatuko gara, elkartuko gara, orduan, hor badago ospatze momentu bat, eta nolabait esateko egonkortzen momentu bat ere bada, ze aitortza badago, mugimendu feministari eta emakumeoi urteetan zehar borrokatu eta hori aldarrikatu dutenei, badago espazio fisiko baten okupazioa edo eraikuntza edo simbolikoki ere zer esan nahi duen, hemen gaude eta herri hau feminista egiteko nahia dugu, eta badago ere nolabait esateko gure elkartopatzeko momentuak edo hori. Hortik aurrera ja hasten da barruko bizia, eta nola joaten den garatzen eta egonkortasun horrek edo referentzialtasun horrek zer ekartzen duen. Niretzat kriston urteak izan ziren, ikustea gutxika, nola herrian referentzialtasun hori izateak zer ekartzen duen, hau da, inoiz bestelako eremuetara hurbildu ez den emakumeak etortzen ziren, tok-tok, emakumeen etxea da hau, ez daki zer dauka kontatzeko, berdin du zer, izan eraso batetik, ez gauzariko gorrenean, edo nik ere nahi dut ez daki zertan parte hartu, baina lotxa daukat, edo
bazoaz gutxika erreferentzialtasun hori nola sortzen den ikusten ere, ez, emakume elkarte ezberdinen artean ze sinergia ematen diren, ze eztabaida ematen diren, eta hori ere sanoa da, ez, nola beraiena egiten duten etxe hau, ez, eta beraz hasten diren gauzak sortzen, ez dakit, ikusten zuaz ere, bizia nola hartzen duen gutxika, horrek ez du esan nahi borrokarik ez dagoenik, horrek ez du esan nahi herrian talkak sortzen ez direnik, osea, dena ere ez da prozesu polita eta lineala izaten, baina niretzat izan da, maila pertsonalean eta politikoki ere esango nuke, ahalduntzeko gune bat, ikasi dut errealitatea zer den, jendearekin egotea, feminismoak ekartzen dituen barne uste, irekitze eta ahalduntzerako prozesuak zertzu diren, eta pasada bat izan da. Eta gaur egun ere bizia mantentzea, niretzat bada zaindu beharreko zerbait, eta beti inbertsio bat, baliabideak eskatuko ditu, ez horiek ekonomikoak, ez da hori. Baizik eta ez, egotea, sortzea, etengabe ikustea non dauden herritarren beharrak, ez emakumeen edo feminismoa nondik egiten ari den, eztabaidak ekarri, guk hemen nola egiten dugu, zer egiten dugu, eta bada sortzeko prozesu bat ere bai.